Askotan esan dizugu azpimarran, gizarte aktiboak sortzaren garrantzia zein den ohartarazi zaituztegu garrantzia horretaz, eta seguru gaude gainera zuek ere hori konpartitzen duzuela. Badira hainbat ekimen tartean gugona bi astean behin, 3 astean behin ekartzen dugun mugibile ere, Eusko Jaurlaritzak berak bultzatzen duen ekimena da. Beti esla Mikel Bringaz dago gurekin, arratsaldeon Mikel. Arratsaldeon Iban. Eta arekin batera gaur beti gonbidatua ekartzen duzulako Asier Biteri dago, ezta? Gaur jorratuko dugun gaia azaltzeko Asier Biterirekin etorria, bai. Asier, zu ere beraz ongi etorri, zu Atlon enpresako kidea zara eta gizarte hezkuntzan lizentziaduna ere bai. Zurekin, nolabait ere, bizkarreko minari buruz eta arituko gara, nola errehabilitatu, nola errekuperatu, nola prebenitu ere bai, bizkarreko min hori. Baina, hasi Mikelekin hasiko du gaurko tartea, beti bezala, mugibiliko azkenengo nobedadei begiratu bat ematen nahi izan dugulako, Mikel. Aipamen labur bat azkenengo berriak, aurreko astian izan ditugunak alde batetik, Topo Euskal Herria mapa jaio dela, egia da lehen genukala beste mapa bat, baina hain bat hobekuntzak egin ditugu eta izen propio bat ere jarri diogu, eta mendik aurrera, Topo Euskal Herria mapa izena izango du. Eta zer dana, GPS gailuetan, Google Earth, telefono mugikorretan, oen pantailatan ikusten ari garena esateako, hor dago txertatuta mapa Google Earthen bertan, zertarako dan mapa, gehien natura, giroa mugitzen dan jendearentzat pentsatuta dago, eta gaur egunik esango nuke, bai GPS gailuetan jende gehien eramaten duna, bazian beste referentzi batzuk, Topo Pirineos, Topo Espainia, eta oen jaio dago Euskal Herriko esparrua betetzen duna. Bestalde... Hau esango du gure ordenagailuan instalatzen duen gehigarri bat bezala dela, ezta? Eta gero beste programa batzuen laguntzaz, hau bereziki nabarmendu agertzen dela, informazio gehigarri ematen zaio. Eta esan dakua, telefono mugikorretan eramatea ere bada, GPS gailuetan. Bat aplikazio erabilita, balio du, eta gehien bat GPS gailuetan erabiltzen du jendea. Eta horretaz aparte baita ere, azpimarratu nahi duen baita ere, mugibili inguruan ari gara beti, kirol jarduera fisikoak partekatzeko tokia, baina honen jatorria da ibilbideak egitasmoa, eta ibilbideak egitasmo hori honen zati bada, eta ibilbideak bilatzaile hori ere, mugibiliren zati bada, eta hau ere hobetu dugu. Azkenengo astetik aurrera, igual pantetzaki pantailan orkesteri dugun, pizkatxukunago ordenatuta dago, eta nik esango nuke laburbilduta, momentu honetan, ibilbide onak aurkitzea, oandikan errexago da. Ja badia 7.000 eta piko ibilbide partekaturik, eta, bereizuta daude, hobeto dokumentotata daudenak, eta, bilatzaile oso txukuna geratu zaigula, eta, aipatu nahi nun. Baina horretaz aparte, gero eta erakunde gehiago, gero eta ekintza gehiago ditugula, eta deigarria egin zitzaigun zehatz bat David izeneko metodoa bizkarraren bai patologiak eta orokorrian prebenitzeko baita ere eskaintzen ari da metodo hori. Mugibilen bertan partekatu da, ekintza hau, eta horregatik ekarri dugu gaur Atlon enpresako Asier Biteri. Asier, zuk esango diguzu zer den David metodoa, izenagatik bakarrik esan liteke Euskal Herrikoa ez dela, nomatetik etorri dela, hola esaten bada bintzat David gutxi dagoelako inguruotan, baina zer da David metodoa, esan dugu bizkarrezurreko edo zerbikaletako eta gaitzak tratatzeko batetik eta prebenitzeko ere balio duela, baina zer gehiago? Ondo diozu moduan, ez da Euskal Herritik datorren metodologia bat, Finlandiatik datorren metodologia bat da. Eta berez, David metodologia da, bizkarrezurreko patologiak eta zerbikaletako patologiak tratatzeko metodo seguro bat. Azkenean guk egiten duguna da, bizkarrari funtzionalitatea berriz eman. Azkenean, bizkarrezurreko patologia eta min gehienak datoz jendeak mugikortasuna eta indarra galtzen duelako. Orduan guk egiten duguna da, mugikortasun eta indar hori neurtu, eta neurtzerakoan egin dezakeguna da makinen bitartez programa espezifikoak garatu pertsona bakoitzarentzat eta pertsonak modu seguruan mugitzen hasi. Hori da bitzot saiatzen garen egiten. Baina lesio bat dagoen lekutan da, ala berez adinak eramaten gaituen... Biak izan daitezke. Azkenian normalian lesio bat dagoenean pertsonak egiten dagoena da lehenengo gauza gelitzen naiz, ez mugitzen, eta horrek sortarazten dau indargalera bat. Indargalera horrek sortzen dauena da berriz ere, min hori areagotzeaz, da zirkulo bizioso moduko bat. Guk egiten duguna, saiatzen gana da, zirkulo bizioso hori hautsi.
Orduan, pertsonari berriro konfiantza eman, pixkanaka, bere anguloak zabaltzen joan, bere indarra hobetzen joan, eta horrela pertsonarrek berazkeratzen da funtzionalitatea. Orduan, esan dezagun pertsona horren nolabait ere mugikortasunean arazoak dituela hasiera batean, graduei buruz ari zara hizketan, agian egin dezaken kinuen artean, zuek gradazio bat o graduazio bat ematen diozue, 15, 50, mugitzen da, eta horrela landuz makina hauen laguntzaz, eta beti ere jakinda non dagoen muga, minaren muga hori, ondo ulertzen baldin badut, pixkanaka ariketa eginaz, paziente horren hobetzen da. Azkenean bilatzen duguna tratamendu hori individualizatzea. Ez da berdina zu mugitzen zeana, Mikel mugitzen dana, edo ni mugitzen dana. Edo hernia bat, edo pertusio bat daukan pertsona batek, daukan mugimendu maila. Orduan, neurtzen dugu zenbaterainoko mobilidadea dagoen, zenbaterainoko indarra, eta hortik aurrera software berezi baten bitartez, pertsona bakoitzari jartzen diogu bere programa egokitua. Eta horrek albideratzen dugu egunez egitea jarraipen bat, eta pertsona horren ibilbidea pixkanaka hobetzen jutea. Horri iruditan ikusten ari gara nola egiten duen lan makina honek, hau nolako ariketak dira, hemen lepoa pentsatzen du lantzen ari dira, baina ikusi dugu gerria ere lantzen dela, eta bizkarra aldea ere bai? Gu printzipioz lantzen ditugu bizkarrezurraren mugimendu planotan eman daitezkeen mugimendu guztiak. Azkenean bizkarrezurra da gorputzeko giltzarorik konplejuena. Mugitzen da flexioan, extensioan, rotazioan, flexio lateraletan, orduan mugimendu guzti horietan lan egiten dugu, berreskuratzeko, hori, komentatzen izuna, ez mobilidade hori eta funtzionalidade hori. Azkenean da lan isozinetiko bat, baina oso kontrolatua eta pertsona bakoitzari egokitua. Eta nola egiten duzu pertsona bakoitzaren diagnosia hori ere makinak berak egiten du, eta gero horren arabera egiten dira ariketak? Azkenean makinak albideratzen duten, makinak daukan teknologiak albideratzen da neurtzea mugikortasuna eta indarra. Egiten da diagnostiko funtzional bat, hasieran, elkarrizketa bat egiten dugu pertsonarekin, deskartatzeko kontraindikazio batzuk, eta gero egiten dena da mugimendu bakoitzean neurtu zenbat mobilidade eta indar dakasun. Horrek ematen digu abia puntu bat. Esaten dugu, zu adibidez iban, mugitzen zera hainbeste, eta mugitu beharko zinake hainbeste. Eta daukazu hainbeste indar, eta auki beharko zenuke hainbeste. Eta hortik abiatuta, egiten dugu, diseinatzen dugu zuretzako plan espezifiko bat, eta egunez etorriko zea zentrura, eta pixkanaka jungo gea lantzen, ariketak egiten, puntu horretaraino ailegatzeko. Eta ohikoak diren beste ariketetik edo, honek ze abantaila dauka? Ez duela gorputza behartzen, hori da bere abantaila nagusia? Abantaila nagusia da, lehenengoa da, individualizatua dela. Hau da, beste ariketa batzuk ere oso onuragarriak dira bizkarrarentzako, baina metodo honekin egiten duguna da arriskoak kendu. Adibidez, guregana etortzen diren pertsonak askotan produzioak hernia dazkate. Karo, ariketa fisikoa egiteko pertsonaik askotan zailtasunak topatzen dituzte, mugimendu batzutan mina dakatelako. Guk egiten duguna da makina hauekin mugitu mina ez dagoen puntuen artean. Eta horrek albideratzen du, pixkanaka, hobetzen jutea, baina arriskurik gabe. Arriskua, lesio berri bat edo lehen daukaguna, berriz ere azaltzeko arriskua da nagusiki. Hori da. Da, mugimenduaren bitartez, hobetu eta mina kendu, baina beti ere pertsonaren limiteen barruan. Eta hori da beste ariketa fisiko batzuk ez dakatena. Mugimendua badakate, baina kontrol maila hau ez dago. Eta hori da guk bermatzen duguna gure makinekin. Eta normalan bizkarreko minak, lepokoak, zerbikaletakoak, gero ez da ohikoagoak dira zoritxarrez gure artean. Bai, zoritxarrez, Mikelen ekimena azkenian pertsonak mugitu nahi ditu, baina zoritxarrez gero eta gizarte ezaktiboagoa gara, nahiz eta hemen Euskadin aktibidade maila osatuan. Baina ikusten duguna da, pasatzen ditugula ordu asko eserita lanpostuetan, edo mugimendu fortzatuak eginez enpresetan. Orduan, horrek azkenean, gure gorputza ez dago diseinatuta geldirik egoteko, ez da eserita egoteko, mugimendua behar dugu. Eta mugimendua ez dagoenean, gorputza, pixkat erdoildu egiten da. Guk egiten duguna azkenean da mugimendua berreskuratu, eta gero eta funtzionalidade handiagoa eman. Aretxabaletan zaudete, Finlandiatik ekarretako teknika dela, baina zuek aretxabaletan zaudete. Bai, zentru bat dakagu aretxabaletan orain, oin dela 2 urte zabaldu genuen, eta oin gure helburua da, hurrengo urteetan, bai Bizkaialdean, bai Gipuzkoaldean, zentru berriak zabaltzea. Eta horra joan behar duenak, aurretiaz mina daukan norbaita? Guk azkenian dazkau 2 bezero mota, gehienak mina daukaten bezeroa dira, eta gure tratamendua azkenian funtzionalidadea berreskuratzeko balio du, baina azkenean bilatzen duguna da min hori ezabatzea. Eta gero dazkau bebai bezeroak prebentzioan gelditzen dianak, nik mina gainetik kenduet,
ondo aurkitzen naz, baina min hori berriz ez bueltatzeko jarraitzen dute programa egiten. Zalantzarik izan mina munduko gauzarik txarrena dela, eta mina daukana gainera konponbidea nahi izaten duela, beraz, inork zerbikaletako, bizkarreko minik balu gintzat, aukera berri badaukala, ere txabaletan, eta diozun bezala, laster gehitxon ere bai, eta bestela webgunean ere inork informazio gehiago bilatu nahiko alu, davidspineconcept.com da, hor, webgunera jo, eta ez da gira asierbera gertuko te den, baina tira, asierre bintzat horretan parte badaukala bintzat, eta hemen azaldutakoetatik ere ugari irakurtzeko moduan izango zarete. Eskerrik asko, Asier. Mikel egin jarraituko dugu, jakina. Mugibilira itzulita izan ere zuek, Mikel, Asierren, Atron enpresa garatzen duen David teknika honetaz aparte, beste gauza batzuk ere badauzkazuelako, hortxe zuen horrian nabarmenduta eta guk ere aiei begiratu atemaneiko geniekelako. Bai, eta beti, aukera zehatzak ere proposatzen ditugu, nabarmentzen ditugu, eta gaur, ekarri ditugu, sarrera horrian ditugun, aipatuko ditut labur-labur, esaterako lezon antolatu dan, triatloi indorra, hau da, toki estali batian, kirolegian bertan, edo Bilbon antolatu dan umentzako yoga ikastarua, Donostin... Umeak yoga egiten? Bai, bitxi xamarri ditu zego. Nik ere ez dut, umerik ikusi horretan, normala izango da gian, oinea. Ez, bitxi xamarri, eta originaltasunan bila juten geha beti zarrera horria honetan, ez? Edo Donostin pelbi zorua lantzeko ikastaro bat, edo... Eta aste santurako ari dia hori, agian, igual udara begira jarriko dugu, baina ari dia kampus eta udaleku eta umeintzako eskaintza ikaragarria da. Gaur egun umea izanik, dagoen eskaintza da, ezin dira inolaz ere... Etxean gelditza pekatu. Ez. Eta, beti bezala, programa guztietan bezala, aitzaki zehatz bat, altxorraren bila jolasa, aurreko hastian, pantailetan ikusteri deguna, aurreko hastian, edo horreko programan izan zen Bilboko Daniel Elzinto, irabazizuna Pagasarrein bertan izkutatu genuen GPS-a. Eta orain gontan, beste toki batean izkutatu dugu, ez dakite argazki bat ikusteri dugun momentu enten pantailetan, bestela, ikuslei esango nieke mugikorretan jartzea mugibili.euskadi.eus, eta ikusiko duten lehenbiziko argazkia, nabarmendua dagoen lehenbiziko argazkia, hortxe, ikusten da toki bat dana elurtuta, hortxe horren azpian, elurpila baten azpian dagoela programa honetako GPS-a izkutaturik. Badu, honek beste izan bat ez? Geokatxina, ez da hue... Kasu honetan da GPS katxina. Hori. Eta esango gainera, geokatxina tantzekoetan, gazteenek ere, azte santuari buruz ari garen honetan izketan, gazteenek izugarri ondo pasatzen dutela, pistak eman, GPS gailuak hartu eta arata ona, leku berrek ezagutzeko, eta askotan iritsi ezkaren lekuetara iristeko era itzakia bikaina izaten dela. Normalian, umeekin mindean ibiltzeko arazoa ez da izaten hainbeste nekatzen direla, baizik eta aspertzen direla, bai. Eta horako itzaki bat izanik beti erraxau izaten. Bai, helburu bat da bakarra izaten da, gora tontorrera igotzea, eta bide horretan ere hainbat gauza pasmatu barrezaten da horrekin, ezta? Oso ondo, honi ere adi egongo gara, saiatuko gara bilatzen, GPS hori non dagoen, eta lehiaketan parte hartzen ere bai, Pagasarrin GPS aurkitu den laguna bezalaxe. Mikel Bringas, eskerrik asko, eta Asier Ruiteri, beste horre beste dat arte.